Ez dut zunean ari egingo duzula liburu bat sozialismoari buruz, bakarrik ikusi behar dira jendearen aurpegiak. Eta, zaten duzu, baina, bueno, laburra egin dut, eta zaitu gara laburra egiten, ez? Horren gai komplexua, inbeste gertara, inbeste pertsona, inbeste denpora. Eta sartu dugu liburu batean, ba, bai, egin batean, esan dezakegu, sortu dugu latrezna txiki bat, zeinetan sozialismoa eramaten duzun liburu batekin zure etxera, edo autobusera, edo zoazen lekura. Ez da sartzen izugarrizko sakontasunez, eta hor ja bakoitzak bilatuko ditu, nahi dituen liburuak, nahi dituen iturriak, nahi duena ikertzeko, da, sarrera bat, baina aldi berean sarrera oso bat, ez? Ez geratzeko zintzilik gauzak. Eta batez ere saiatu gara, jartzen ezer ez dakien norbaiten lekuan. Kompromiso bat da, bain nire buruarekin, bain militantziarekin. Gaztetatik entzun dugun zerbait da, sozialismoarena, independentzia, sozialismoa. Bale, independentzia guztio daukagu ideia bat, zer izan daitekeen, eta sozialismoa askotan konturatu gara ni neu lehenengoa, ez neukala ideia argi bat, zer zen, edo zer izan zen, edo zer izan daitekeen. Ordua ma ni goratzen naiz, gaztetan hartu nituela hor gurasoen baserriko liburutegiko liburu zar-zar batzuk, eta zen komiki bat manifestu komunistarekin, horrelako beste totxo batzuk, teoria ekonomika, marxista, eta, bueno, irakurri nituen, baina, karo, konturatzen zara hori, ba, karo, oso aspertuta ez bazaude udan, herrian, eta ez egoen internetik, gara horretan, gure herrian ez behintzat. Eta esan duen, bueno, bai, hau nolabait eskuragarriago egin behar da. Eta bestetik konturatu nintzen ere, dena gaztelera zegoela. Orduan ere gaur egun kontuan hartu eta guztiok edo gehienok euskeraz ikasi dugula, batzuk gehiago kontrolatuko dut, beste batzuk gutxiago, eta behar genuela tresna bat gure hizkuntzan ere, ez? Saiatu gara egiten sozialismoaren historia bat, badoana pixkat haratago ohiko irudi horretatik, sekuentzia patriarkar horretatik, ez? Marx, Engels, Lenin, Stalin, Mao, Fidel Castro, lako gizon bizardunen sekuentzia bat, eta saiatu gara egiten jendearen historia bat. Sozialismoa zerbait bada, da jendea gauzak egiten, jendea antolatzen, jendea nola ez, irakurtzen gizon horiek idatzi zituzten gauzak, baina baita ere da bizi sozialismoan, militatu sozialismoan, eta saiatu gara guzti hori sartzen. Orduan batez ere da, liburu bat jendearen bizimoduaren inguruan, edo nola sozialismoaren ideiak eragin duen belaunaldi eta belaunaldien bizimoduan, beraien erreferentzietan, beraien esperantzetan, beraien proiektu politikoetan. Edo hor, gogoratu behar dugu nola sortu zen sozialismoa hitza. Badago Pierre Leroux asmatu zuen, norbaitek asmatu zuen, lehenago sekien inork zer zen sozialismoa, berak asmatu zuen eta idatzita utzi zuen, nik asmatu nuen sozialismoa hitza 1826an, oker ez banago. Eta berak esaten du, sortu zela liberalismoaren testu inguruan, hau da, bakoitza kapaz da bere almenaren bitartez nahi duen beste lortzeko, eta jendarte antolatu behar dugu pertsonaren eskubideen arabera, baina pertsona bat bakarra da. Eta berak esan zuen, individualismo horren aurrean, guk proposatzen duguna da, individu hori guztiak asoziatu egin behar direla. Eta beraz, individualismoari, edo bakoitzak bere bidea, berak bakarrik topatzeari, aurka egiten dio sozialismoak, dela bideak sortzen direla elkarrekin. Niretzako feminismoak eskaintzen duena da perspektiba handitzea. Nik beste asko bezala, bere garaian ez nuen hartu kontuan, baina horrez igulako esan, egia esan. Eta gero azten zarenean gehiago irakurtzen, jende batekin hitz egiten, egiten dizu ikuspuntuak horrelako irekiera handi bat, eta konturatzen zara, zaudela historiari buruz hitz egiten, zaudela politikari buruz hitz egiten, jendartearen erdia, astuta, edo sartuta horrelako kolektibo orokor batean. Eta liburu honetan egin dugu esfortzu bat, baino gehiago, placer bat izan da. Baina, egin batean esfortzua da oraindik, ze topatu behar dituzu obra espezializatuak, txertatu alizateko ikuspuntu hori. Orduan, nik esango nuke sozialismoa feminismoarekin beti egon dela elkara harremanetan, ez? Sozialismoak utzi ditu ere zirrikituak, noizean behin, gero itxi direnak. Baina ireki ditu ere zirrikitu batzuk dudan jartzeko
emakumeen rolak, emakumeen generoak, eta gero aldi berean ere sozialismoak, eta hori ere jasotzen da, nola lan egin behar duen edo eztabaidatu behar duen garaiko hegemoniekin. Eta egia da sozialismoak askotan hartu duela batez ere 19. mende bukaeran fabrikara lanera joaten zen gizonaren irudia. Orduan sozialismoaren historia egitea, esan nahi du ere historia egitea gizonen rolaren inguruan, sozialismoan, emakumearen rolearen inguruan, eta gu saiatu gara, edo behintzat ez diogu utzi ahazten irakurleari emakumearen eta gizonaren rola nola garai ezberdinetan aldatzen doan. Orduan zentzu horretan ni kontziente naiz feminismoaren ekarpen gabe liburu hau adibidez askoz laburragoa izango zela, baina ez horren osoa. Sozialismoa bai joan da, edo sozialistek euki dute beti fede bat bezala, sozialismoa iritsiko zela, baina hori da baita ere sozialismoa joan delako progresoaren ideiari lotuta. Eta hain zuzen ere, ba, progresoak huts egin zuenean, hirurogeita hamarreko hamarkadatik aurrera, derrepente krisian sartu zenean ordura arte eraikitako zibilizazio, industrial, mastodontiko, hori, konturatu zirenean ari zirela pertsona guztion ingurunea kirasten, ba, ez zioten jakin erantzun ematen, eta nik uste dut hori dela Sobietar Batasunaren bukaeraren faktore garrantzitsuenetako bat, ez? Progreso magiko hori zijoala robotek gidatuko gaituzten mundu bat erantz, ba, ezela gertatu. Eta progresoaren ideia, edo etengabe oberantz goazen ideia hori, ikusi denean, ezin zela, ez dela gauzatu, sozialismoa joan denez, 19. mende bukaeratik horri lotuta, ba zeuden bi bide iristeko progresura, kapitalismoarena eta sozialismoarena. Baina progresoa ez da gertatu, baina eta berriro sortzen dugu progresia, baina eta berriro sortzen ditugu menpekotasun egoerak, baina eta berriro kirasten dugu gure ingurunea. Eta fede hori galdu da, baina nik ez dakit galdu den sozialismoaren fedea edo galdu dugun fede hori oroar, ez? Eta horregatik aipatzen nuenean lehen, sozialismoa dela ia-ia fede bat, baina kasu honetan, pentsatzeko gauzak aldatu ditzakegula, ez? Hain zuzen ere hori da gaur egun saltzen diguten ideia hori, ez? Ematen du dela badatozela erabaki guztiak ez dakit non goitik hartuta, eta ez? Ez ki esan du Europak ez dakit zer egin behar dugula. Nik ez dakit nor den Europa, baina nor da guri esateko zer egin behar dugun. Eta sozialismoak bai galdu du agian benetazko fede hori, baina bai funtzionatzen duen ikusten dut esateko ez, bere garaien esan zieten gauza bat egin behar zutela eta beste bat egin zuten. Orduan guk zergatik ez dugu egingo, edo zergatik ez gara saiatuko. Eta niretzako zerbaitek egituratzen badu hori guztia da, beti pentsatu dutela aldatu daitekela. Dagoena, sozialismoa izan dela tresna bat, esateko dagoen mundua ez zait gustatzen eta posible da beste mundu bat eraikitzea. Sozialismoa da erreferentzia bat, ez dena bakarri geratzen gainera mundu ideal batean, historian zehar beti dauzkagu, ez Adan eta Ebaren paradisua, Baskoien jendarte komunista magikoa, edo horretaz aparte, bale, egon zen, egon daiteke, baina sozialismoak esaten dizu, egon daiteke mundu ezberdin bat, mundu hobe bat, baina guk egin behar dugu. Orduan, sozialista izatea da, konpromiso bat ideia horrekin, gauzak aldatu daitezkela, eta konpromiso aktibo bat, ze gauzak guk aldatu behar ditugu. Hori da niretzako sozialista izatea.